Bueno, betianik, bueno, kokatu izan dugu zinemaldi alternatiboaren sorrera Partezarrean, Partezarreko gazte asanblada hasi zen berau antolatzen, eta, bueno, handik urte batzuetara, ba, bueno, edizio batzuen ondoren, Kortxoeneak hartu zion lekukoa, eta orduan, ba, bueno, orduan seginen Kortxoenean antolatzen. Zinemaldi alternatiboak pretentsi horik izan baldin badu, hori justuki izan da, bueno, momentuan momentuko auzi edo gai sozialei pues alako oihartzun bat ematea, eta ez soilik haiei, baizik eta Donostian, ba, momentu horretan edo urte horretan, ba, abiatzen edo martxan zeuden proiektu sozial ezberdinei, ba, bueno, horrelako bultzatxo bat edo emateko asmoa izan du beti Zinemaldi Alternatiboak. Bost gehi bost egiten dugu, ba, bueno, bost, ba, bueno, noraiteko aitortza bat egiteko Kortxoenean egindako bost urte horiei, orduan, ba, bueno, bost edizio Kortxoenean antolatu ziren, bost edizio espazio ezberdinetan Kortxoeneatik kanpo, orduan pixkat horregatik antolatu gau, wow, gero datorn urteari begira bost gehi sei den horretan, ba, bueno, hausun hartu beharko dugu nola egin, baina horri demango izkigu bultatu bai. What are you doing? All the clients I've given you. Feel free to give our names as a reference. I'm 12 grand in debt. I've got a string of credit cards, one job after another. Do you know what I'm going to do? What? I'm going to set up my own agency. Aurten nola ez, bueno, 10. Edizioa ospatzeko bi saio antolatu ditugu, bata oso argiki, Txantxarrekako gaztetxean eta ikasturte honetan zehar, edo beto esan da azkenengo hilabeteetan zehar, ba, bueno, errefuxiatuen aferarekin eta gaztetxeak eduki duen esku hartzea kontutan hartuta, iraiako 28an lehenengo saioa ospatuko dugu Txantxarrekako gaztetxean, bertan botatuko edo proiektatuko da Ken Loachen En un mundo libre filmea, eta asmoa da, ba, bueno, ba, bertan gaztetxean bertan momentu hauetan bizi diren edo egonaldia pasatzen ari diren errefuxiatuekin batera, ba, behin dokumenta, osea, pelikula ikusita, ba, ondoren bereien esperientzien inguruko solasaldi bate egitea. Eta bigarren saioa izango da hurrengo egunean, larun bata, irailaren 29an, men bertan ospatuko da, Aldezarreko gaztetxe berrian, eta Donostiako okupazio mugimenduak, bazkenengo 30 urteetan, ba, egin dituenaren horrelako, ba, ibilbide bat edo egingo dugu, bai argazki eta bai irudi edo dokumental eta bideo zatien bitartez. Situación, cambio. Nada, disolver un pequeño grupito por aquí. Eta gero aurtengo edizioak badu berezitasun bat, eta da, mendikan hilabete bat barru, hemen bertan ere bai, urriak 28 dituela, ba, bueno, Kopel izan zen 70. Hamarkadan Estatu Espainiarreko gartzeletan sortu zen preso sozial edo komun deiturikoen elkarte bat, horren inguruko dokumental bat egin dute Kataluniako lagun batzuek, eta bai zuzendaria eta bai protagonistak dokumentala aurkezten edukiko ditugu, baina hori esan bezala urriak 28an izango da. Zinemaldi alternatiboaren izenean edo, bueno, zoriondu nahi genuke, eta on, aldi berean azpimarratu, bueno, Ramon Agirre bere gurekin izan genuela 2011 edizioan, Santa Cruz el cura guerrillero pelikula aurkeztu zigun, eta bertan izan genuen Jose Maria Tuduri zuzendaria gurekin ere Ramonekin batera, ez? Eta, ba, bueno, pixkatera azpimarratu nahi dugu, ez dela, bueno, zinemaldi alternatiboaren alfombra gorritik paseatzen den lehenengo zinemera saria, ba, bueno, lehenago ere Juan Berasategi zinegilea, ba, bueno, 2011 edizio horretan bertan ere izan bagi genuen Kalabaza Tripontzia pelikula aurkezten, ez?